2026an, Domusa Teknik enpresan 50 urte beteko ditugu berokuntza eta klimatizazio sistemak sortzen. Hori dela eta, Errezilgo San Martin Herri Eskolako ikasleak gure lantegira gonbidatu ditugu. Guk egiten duguna hobeto ezagutu dezaten. Ba aldakizue nora zatozten? Domusa Teknik. Eta ba aldakizue Domusa Tekniken zer egiten dugun? Galderak. Bai. Eta bisitaren ondoren, beraien iritzia jakin nahi izan dugu. Ikusi denuen zea itezuela. Parte bat egitezuela burnik prest dau, zea kaldera egiteko. Beste atzu egitezuen montau bezala, beste kablek eta zea egin. Beste atzu egitezuen jun ikusten, haber zemoz daun da makinaten bezala sartu eta konprobatzen zuen haber ondo ez izan. Nero ondo bali mazion ja bi alditezuen da. Gero beste bat zeon, kajatan sartu zituna, horrek oiek rapadora zan da, oso ona zan da. Nei pertsonaiak gustatzen zaizkit, ezagun asko zerelako eta nire amari hortzen. Nei robotako makina gustatzen zaizkit gehiago. Nire robotak eta makina gehiago, gehien bat lasera hor burni mozten ikustia eta. Hoxe gustatzen gehien. Burnioa jartzen zuen da, zuek esaten zenuen igual gauza bat da, bat egitezun dena egitezun dola. Kiston errezela burnin, tinda, jazta. Laser bat egin da, kiston da. Guaposa. Pelikula eta bezala. Eta grapa jartzen. Oi honena. Grapak. Nire grapadorak. Grapadora. Grapadora. Nik gustauko zitzaiten Domusan lan nahitea onditan, nola etxeare bertan dakaten ondo. Ja seitu nahi hau Domusa orduan ondo. Asko ikasi berda Domusan lan nahiteko zoa. Eta lan bakoitzak zailtasuna daka. Batzuk errexo dira eta beste batzuk zoia, baina asko ikasi berda. Gu egun baten Domusako jefe izan baginen, taberna txiki bat jarriko genuen. Hola, deskantxutan da zoze pintxo bat ojateko, ura erateko. Guk Domusan kotxen tailer bat ingo genuen. Kaldera eta haitia ondo daude, baina bakizu ezela errezien kotxek asko gustatzea eta nahi ode kotxe egitea. Arreglatzeko tailera? Arreglatzeko adibidez gure atxatet hori eta arregla goiz eta tuneautarek eta... Kooperatibia bita bezala ez da hola nagusik diru lortzenen gehiena behantzat, diru galtzeuenen gehiena behanetik. Dena igual kobratzea eta galtzeuenen denak igual galtzeua. Guk etxian egun Domusako kaldera hau eta horrekin berotze dugu, gero kalefazioekin da supizte dugu. Asko gustatzen Domusa jutia, oso irtera ona izan da, eta asko ikasi dugu Domusan, da makinak, pertsonak da denetik ikusi genuen da. Gauza diferente asko ikusi dugu da horrein oso pozik.